Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Mila esker, Presidente Andrea. Egun on guztioi. Iruñako Gaztelu plazan gaude, Vicente Serrano Izkorekin, kaixo? Kaixo. Politikari eta idazle bezala ezagutzen zaitugu gehien bat, baina zuk nola aurkeztuko zinake? Gehien bat, alde batetik historialari gizan, nire lanbidea izan dena irakaskuntzan, ez investigazioan hainbeste irakaskuntzan. Eta idazle gisa, bai hori da gustatzen zaidana, eta irakurle ere, esan hori dut naizela. Politikari baina gehiago, politikan, ibili naiz, baina aspaldi utzi nion politika aktiboari, eta orain, horretan nago, baina beste era, ez dakit, atzerago, ez da. Hasieratik hasita, nongoa egiten duzu zeure burua, nongoa zara? Gaztetatik Iruñan bizi naiz, baina betidanik nire burua izan dut Iruñerrikoa. Iruñerrikoa. Nire haurtzaroa hor pasatu nuen gehien bat, Egilorren, eta gero pasatu nintzen ja Sakanara Etxeberrira, gero Altsaska joan nintzen, eta ja 8 urte nituela Iruñera etorri nintzen. Txikitako oroitzapenak nolakoak dituzu, beste garai guztiz ezberdina zen? Oso ezberdinak noski alde batetik olako herrisketan bizi nintzelako, baina bestalde baita ere bizimodua, ekonomiaren aldetik, lanbideen aldetik, eta gure aita eta aitona adibidez hartzaile ziren, kontzejuek kontrataturiko hartzaileak, eta ni jaio nintzela Sarasan bizi ziren, baina urte bete egina, Egilorrera joan ginen, eta hartzaile ziren kontzejuentzako, eta gero aita Iruñera eta Irurtzunera joan behar Etxeberrin bizi ginela, eta eraikuntzan lan egiteko peoi gisa. Eta gero Iruñeko bizimodua beste modu bateko da noski. Adina galdetu dezakegu? Bai, lasai asko, 79. 50 eta 60 hamarkadan eskolan zeunden. Ze oroitzapen dituzu garai horretaz, gizartea desberdina zela konturatzen zineten orduan? Bai, oso ezberdina, Egilorren adibidez lehen hezkuntzan, genuen bertako maistra guretzat zahar bat zena, eta gure amona bezala zen. Eta hor eskola berean, bai mutikoak, bai neskak, eta adin guztietakoak, 5 urtetatik 14 urtetara, garaietan horrela 14 urtetara. Gero Etxeberrira joan ginela, eskolan Irurtzun genuen, eta horrean mutikoak alde batetik, neskak bestaldetik, eta horrelako, baina hori lehen hezkuntza garaietakoa zen, entziklopedia Alvarez horrekin, famatuarekin, eta ikasgai guztiak, arlo guztiak hortik ikasita. Eta zu nolako ikaslea zinen, txintxoa, bihurria? Ni irakurle amorratua betidanik, eta ia nire kabuz ikasi nuen irakurtzen, egia da. Eta, nik dena irakurtzen nuen, bai eskolako liburuak, bai aurkitzen nituenak edozein lekutan, eta, zentzu horretan, bai, ona. Zentzu horretan ona. Beste aldetik ja, ostalaria guztiak bezala. 16-17 urterekin errebeldea?
Egia esan, hemen agertzean, ja, 18 urterekin hemen agertzean hasi nintzen benetan konturatzen zerrelako gauza. Gainera gu bizi ginen etxabakoitzen Urdanos talde deiturikoan eta ordenak ginen, hori zen auzorik pobreena Iruñean eta konturatzen zera. Eta nek nolabait unibertsitatean alako bi mundu erabat deslotuak eta erabat ezberdinak ezagutu nituen ikasle gisa unibertsitatekoa eta gero asteburuetan eta etxean eta beste giro orduan benetan hasi nintzen eta bai hasi nintzen sartzen mugiretan. Unibertsitate garaian orduan militantziarik hasi zenuen? Bueno, hasieran gehien bat agerian zegoen mugimenduetan eta asambleetan eta gauza planteatzen irakaskuntzari buruz, zenolako. Eta, mugiretan benetan egin genituen alako eserkadak eta horrelako okupazioak eta egin genituen hor unibertsitatean. Eta mundu horretan pixkanaka baita ere sartzen zara ja mugimendu klandestinoetan. Eta grisen aurrean korrikarik egin dezuzuk? Noski bai ez, norkez. Bai, eta atxilotuta ere, bai, klaro. Eta orduan garai horretan, historia ikasketak aukeratu zenituen? Bai. Zergatik? Bokazio, zala beharrez? Ez, garbi nuen letretako zerbait egin behar nuela eta printzipio filosofia eta letrak diturikoak, ezta. Eta gero hor, egia esan, azkeneko momentura arte dudan egon nintzen, edo filologia, erromanikoa, klaro, edo filologia gustatzen zitzaidan idaztea eta edo historia, bi gauza gustatzen zitzizkian, eta azkenian, historia hautatu nuen, berdin hautan ezakeen bestea, baina hori hautatu nuen gustora ere. Eta orain pozik egin zenuen hautaketa horrekin? Ez dakit, suposatzen dut baita ere pozik egongo nintzateke bestea egin izan banu, baina, Bixente Serrano hizko ezagunagoaz hitz egin nahi dugu, zure ibilbide publikoaz, ezta? 70. hamarkadan geratu gara, eta ezin da kanpoan utzi Franco bizi zen garaian, eta egon zinela, Felipe Uharteren bahiketa burutuz. Bai, horretan sartu ninduten. Nola, ze kontekstu zegoen orduan, nola gogoratzen dituzu garai horiek? 60. urteetan Iruñak asko aldatu zuen, ezta? Ekonomiaren aldetik, klase berri bat sortu zen benetan esan dezakeguna, hau da langile klasea eta berehala hasi ziren, oso azkar hasi ziren mugitzen lan baldintzak eta soldatak eta oso apalak zirelako. Eta hasi ziren mugitzen, eta horrelako batean 72an izan zen, 71an eta 72 hasieran greba asko zeuden eta horietariko bat Torfinasakoa Uharteren enpresa batekoa izan zen. Oso greba luzea eta gogorra eta diru bilketan ibiltzen ziren eta horretan giro horretan eta erabaki zuen bahiketarena, ezta? Bahiketarena eta dirua aterako zuten dirua greba finantzatzeko nolabait esan laguntza emateko horretan eta giro horretan egin zen, baina benetan urteetan 67tik 73 eta 15 arte eta oso bizitza mugitua egon zen hemen Iruñean greba asko, estatu mailan benetan proportzionalki kontuan hartuta demografia eta mugituena izan zen. Aurreko urteetan Bizkaian, Gipuzkoan eta gero Nafarroa baita ere sartu zen. Diruaz gain, aldarrikapenen artean bazegoen bat zela Felipe Uharteren
enpresan kalera bota zituzten langile batzuk berriro, ezta, bueltatzera, ezta? Ohiko eskaera bat izango izen beti greba guztietan enpresari guztiek, edo ia guztiek lehenbiziko neurria zen, hori mugitu zirenak eta hainbat erantzukizuna handikoak beraien ustez eta botatzea. Eta orduan grebaren eskaera bat beti hori zen, horiek berriro hartzea eta oso tipikoa zen hura. Horregatik gartzelan egon zinen, gero, zure ikuspuntua aldatu zen urte horietan, agian aldarrikapenak egiteko moduari dagokionez? Ez, ni atxilotu ninduten, baiketa hori gertatu eta handi gutxira bukatu zen otsailean edo, 72ko otsailean edo bukatu zen, eta handik 2 astetara edo, harrapatu zuten komandoa, baituta izan zuen komandoa harrapatu zuten, eta baiketan bertan baita ere, hemen Iruñan geundenok komandokoak izkinenak, baizik eta, gehien bat politikariak eta marro politikoan ibili ginenok eta, hankasartze bat egon zen baiketan bertan, eta denak harrapatu zituzten bizpahiru izan ezik horien artean neu. Nik enekien baiketa egongo zenik edo, baina bai esan aziaten nola zubilana egin nuelako, langileekin harremanetan sartzeko eta bai hemengo gure jendearekin, baina komandokoak itzirenak eta zubilana egin zuen horiek eta komandoaren artean. Hori bai, baina nekenekien zehazki zer egin behar zuten, baizik eta harremanetan. Eta bai esan zidaten, hobe eskutatzen bazara, egun batzuetan zer gertatzen den eta eskutatu egin nintzen. Eta, denak besteak erori ziren eta bizpahiru izan ezik, eta ihes egin nuen. Baina atxilotu ninduten, bueltatu nintzen berriro berehala ez legalkia lan egiteko, baizik eta, klandestinitatean, ez da, liberatu gisa. Bueltatu nintzen eta uztailean harrapatu ninduten kontrol batean, errepide kontrol batean, eta orduan atxilotu ninduten. Baina orduan zuk berez, egin zenuena gehiago izan zen bitartekaritza, iaia? Bai. Baina, horrelakoak ziren epaiketan garaiaietan, prozeduren aldetik, garantien aldetik, eta era sumarismo bat izan zen, sumarismo militar bat izan zen, eta beraiek erabaki zuten ni egile bat zela, nintzela. Aurrerago, Franko hiltzanean amnistiatu egin zintuzten, ezta? Orduan, Euskal Iraultzarako alderdia sortu zenuten, aurrerago Euskadiko Ezkerra izan zana, ez da? Ez, lehenbizi egia fundatu zen, eta horren bidez gero Euskadiko Ezkerra koalizio gisa antolatu zen, EIA alde batetik, EMK beste aldetik, eta independente batzuk, Andres, Rosa Olivares, eta horrelako jendea. Hori fundatu zen ni oraindik kartzelan nengoen. Amnistia ematen ari ziren, baina txantxara. Eta niri azkeneko txandan eman zidaten, eta orduan atera nintzen apirilean, 77ko apirilean, ordurako aurreko udazkenetik fundatuta zagoen egia. Eta ni atera nintzela, berehala hauteskundeak etorriko zirela, ekainaren 15ko hauteskundeak Suarezek antolaturikoak, eta ordurako Euskadiko Ezkerra koalizio gisa egina zegoen. Nola bizi izan zenuen zuk trantsizioa eta historialari zela, orain nola ikusten duzu denborarekin? Nik ikastaroak eta ematen ditut, Nafarroako historiaz eta adibidez fundazionetan bertan ematen dut. Eta ikastaro bat da 16. mendetik 20. Eta nik egia esan enaiz ausartzen historia ematera demagun 86-tikora. Zergatik, hori trantsizioa oraindikan badugu golako perspektiba bat eta historialari gisa ez dakit, egin dezaket, ahaleginak egiten, baina egin dezaket
Saiatuz, beti ere saiatuz ezagertzen ni protagonista gisa, ez da, muginar protagonista bat gehiago gisa, baizik eta historialari gisa. Baina ja, hortik aurrera ja, hurbilegi ikusten ditut gauzak historialari gisa jotzeko, ez da. Eta ordura arte, bai, nik uste dut gai naizela, nahiko ez dakit, halako perspektiba batekin gauzak azaltzeko eta, nik uste dut, bestalde, barneko kontu asko eta agian historialari gazteagoek baino hobe ezagutzen dituenak eta orduan nik uste dut interesgarriek suertatzen direla eta daitezkela. Eta orduan garai horretan nola bizi izan zenuen trantsizioa? Urte horiek? Bai, urte horiek, kartzelatik atera nintzenetik 77tik. 86 arte, buru belarri sartuta politikan. Ni egon nintzen Euskadiko Ezkerraren idazkari nagusia Nafarroan. Gero, barneko istilioak sortu zirenean eta zati handi bat eta Nafarroko ia guztiak atera ginen Euskadiko Ezkerratik. Eta 83an antolatu genuen auzolan mugimendua, LKikoekin batera eta beste jende batzuk baina batez ere gu Euskadiko Ezkerratik ateratakoak eta LKikoak eta horrek iraun zuen 86 arte. Egin genuen eta nila politika aktiboari utzi nion. Eta orduan hasi nintzen benetan, ordura arte idazten nuen, baina idazten nuen politikari gisa. Gero ordutik aurrera hasi nintzen idazten ja beste ikuspegi, beste egoera batetik, ez da, ja idazle gisa eta ahal izan nuenean, 87an izan zen baita ere, sartu nintzen ja profesionalki irakaskuntzen, historia irakasle gisa. Zergatik erabaki zenuen pauso hori ematea, politika uztera alde batera, eta irakasle lanetan hastea? Politikan nengoela, burubelarren nengoela ere, argi eta garbi nuen, nuela bihurtu nahi politiko profesional bat. Horrego nintzen, garaietan hemen Nafarroan eta nire alderdiko jendeak eta ikusten ninduen hori lider gisa eta ez dakit eta prestigioa ematen zidaten, ez da? Eta ordu nola baitalako solidaritatearen gatik, baina nik argi eta garbi nuen hori lortzen bagenuen ja hori berez martxan jartzea eta jende berria etorriko zela eta jende berria jartzeko horretan. Etzen horrela gertatu, baizik eta estilo horiek sortu ziren, gero solan eta ja hori desegin denuenetik, ja esan nuen, akau, momentu da bada unea politikari era horretan usteko, ez politikari usteko, bai jarraitu nuen, noski politika espentsatzen, politikaren ikuspegi, edo politika nolabait helburua edo, baina ideien arloan, dalako filosofia batekin gauzak ikartzen eta historia egiten. Eta argi eta garbi nuen, nire lanbide profesionala izan behar zula irakaskuntzen. Eta noski irakaskuntzen historia. Alderdi ezberdinetan egon da, zure burua oso kritikotzat jotzen duzu, zergatik sortu ziren olako ezberdintasunak eta... Nik uste dut nire ustezko bere garai honetan Euskadiko Ezkerrak suposatu zuela halako arrazionalizazio zentzudun bat Euskal Nazionalismoaren barnean eta saiatuz bereizten alde batetik eta militarren aldetik sortu zen gero HB eta bestalde EAJ eta eskuinaren aldera eta ni horretan oso gustora nengoen, baina gero
Marioren asmoak ez ziren horiek baizik eta nazionalismotik ateratzea Euskadiko Ezkerra eta egin zuena, eta nik susmatu nuenean hori egin ez zuela eta orduan parte hartu nuen barneko korronte batean eta horri kontra egiteko galdu genuen, gutxiagatik baina galdu genuen eta orduan utzi genion. Eta orduan nire ikuspegia beti nik uste du nahiko heterodoxoa izan dela nazionalismoaren barnean naiz eta beti nire burua nazionalista izan duen. Arren, baina, bai, adibidez, ez dakit, nazionalismoaren oinarri ideologikoak 20. mendean oso etnizistak izan direla uste dut, ni horren kontra argi eta garbi daukat nazionalismoa ez duela izan behar etnizista, baizik eta nolabait, ez dakit, terminoa oso adierazgarria den, baizik eta baina zibikoa, nolabait. Hau da, zeintzuk garen hiritarrak, deno gara epe batean, edo hemen Euskal Herriko herritar guztiak denok gara etorritakoak, noizbait, etorritakoak leku ezberdinetatik eta etorri berriak ere, eta horiek ere herritarrak izan behar dira, eta eskubide guztiekin, eta orduan nola moldatu, orduan diskurtso etnizista horrek ez duela zentzurik. Gainera, sinetxitan nago, Europan ez dago, nahiz eta horretaz hitz egiten den, ez dago nazio etnikorik ere. Badaude nazioak, baina kulturalki eta asmo politikoekin, baina jatorriz ez dira etnikoak edo. Adibidez, hori heterodoxia puntua da. Beraz, zuk, esan dezakezu, Euskal Herrian bizi den edonor dela Euskalduna, ez dezuelako RH-erik behar eta hori eta aspaldin esan zuen, baina gero gauzak joan ziren nahazten eta nik uste dut gero nahiko lanbrotxu gelditu zen puntu hori praktikan. Bueno, hori esan daiteke aspektu bat, ezta? Eta, bueno, gero hor nire kabuz, nintzen gauza horietaz idazten, beste ikuspegi batzuetatik eta arrakasta hundi egiri gabe, noski ezken finean mugimenduak hor daude, eta beste puntu bat izan da, beti askotan jorratu dudana eta zer demontre den ezker abertzalea. Hau da, ezker abertzalea determinante horrekin eta badakigu prentsan eta zein den, baina ez badaude beste ezker abertzale batzuk. Ez adin antolatuak, antolatu gabe dagoen jendea ere eta baina hori da ezker abertzaleko erakunderik indartsuena, baina ez ezker abertzalea, baina, klaro, hori hor dago. Askotan agian gustoko dugu denari etiketa jartzea, ezta? Bai. Dena sartzen dugu hor barruan, eta agian badago hortik kanpo beste gehiagorik, ezta? Horixe. Nik ez dut hori pluraltasun hori beti kontuan hartu behar dugu, nahiz eta ez antolatua egon, noski. Zure liburu eta zizketan, baldago gairik oraindik jorratzeke daukezuna edo gogoa daukezuna? Bai, badaukator proiektu gisa zerbait apuntatuta eta, baina, ateratzen den edo, hain zuzen ere, hori bereizteko. Eta horretan etnizismoari buruz ere jorratuko dut zerbait. Baina bereizteko askotan nahazten diren bi eta batzutan 3 gauza. Alde batetik abertzaletasuna, beste aldetik nazionalismoa eta beste aldetik independentismoa. Hau da, prentsak eta abertzalismoa jartzen du nazionalismo radikal gisa. Nire ideia da, abertzaletasuna ez dela nazionalista, baizik eta sentimenduen kontu bat, zaletasun kontu bat, aberriaren zaletasun kontu bat. Gero nazionalismoa ideologia bat da, era askotako ideologia, egon daitezke, baina zerbait kontzienteago behintzat. Zientifikoa ez, ideologia inoiz ez da zientifikoa, baina asmo politiko batekin, zehatza, eta gero independentismoa da estrategia kontua.
Gauza bada sentimenduena, beste gauza bat ideologiena, beste gauza bat estrategiena. Eta independentziarekin batera beste egon badaude, beste nazionalisten artean beste estrategia batzuk, adibidez, hori autonomismoa, edo federalismoa, edo horrelako. Horretaz. Konta iguzu orain non gauden, eta pentsatzen dut hau abertzaletasunaren barnean sartzen dela fundazio hau, ezta? Fundazio euskal kulturaren alde, bai, abertzaletasuna, eta gainera hor sartzen horregatik jarri fundatzaileak Eugenio Arraizak, horregatik jarri zion izen hori ez euskal kultura baizik eta eusko kultura adierazi nahian, nolabait. Gure kulturan sartzen dela, bai euskarazkoa, baina baita ere hori euskara galduta dauden lekuetako ohiturak, eguneroko bizimoduak edo mentalitateak eta horiek ere sartzen direla, horregatik eusko kultur. Egia esan lan gehiena egiten dugula euskaraz, hori bai, baina baita ere erdanaz egin behar ditugunean egiten dugu. Zer nolako ekintzak egiten dira hemen? Nik izuz, proiekturik luzeena eta amaigabeena, beti amaigabe izango da, hor, beste alde horretan dauden 3 neska hori eta beste dauden horiek eta testigantza, eguneroko bizimoduari buruzko testigantzak, zaharren edo adintuen testigantzak eta jasotzen era sistematikoki, prozedura metodologiko batekin, halako moldez, non azken finean horren balioa izan dezan dokumentazio idatziaren antzekoa, baina hori, elkarrizketak, sakonak, hauek bezalakoak. Artxibo lan garrantzitsua egiten da. Eta bai, Nafarro osoan eta askotan akordioak lortuak bainarako instituzioekin edo herrietako instituzioekin, unibertsitatearekin eta hori, Nafarroan zentratuta. Eta 2015an kargu publiko batera itzuli zinen, Uxue Barkos Nafarroko presidente izan zenean, Madrilgo kongresura joan zinen. Bai. Bueno, ni hori, politikari utzi nionetik, 86an eta politikari behire hori nintzen azterten eta gauzak idazten, artikuluak, egunkarian eta berrian eta Euskal Herri irratian eta artikuluak idazten eta irakurtzen eta kulturaz eta politikaz eta ere bai. Gero, 2 saiakera atera ditut eta horiek politikaz ere dira tarte horretan, ezta? Baina politika aktiboan sartzeko eta nuen ikusten ez aukerarik, ez da gogaundiegirik ere, baina bai, banuen gogorik zerbait berria sortzen zen edo. Eta horrela sortu zen Nafarroa bai, ezta? Horrek ilusioa piztu zidan, ilusioa eta sartu nintzen hor, laguntzaile gisa eta zerrendetan hori beti esaten nien, bai, zerrendetan nahi baduzue presnago, neure burua aurkezteko, baina ez ateratzeko moduan gero kargu gisa eta. Gero gertatu zen Nafarroain gertatu zena eta gero bai fundatu zen, nik horri arraitu nuen eta hauteskunde horietan 2011koak, 2012koak, 2015an amaiera zen. Bai, klaro, bukaera zen, bai, 2011an. Eta zerrenda horretan baita ere, abertzeko prest nengoen, eta printzipioz 5. izango nintzen, nire baldintza hori betetze aldera. Gero, hori, negoziazioak beti nora agertu non eta horrelako gauzak eta azkeneko momentuan proposatu zidaten 2. agertzea Uxue Barkosen ondoren. Banekin arrisku hori zegoela, baina, bueno. Eta horregatik tokatu zitzaidan azkeneko foru hauteskundeen ondoren Uxue Barkos da, eta hori ja inkompatiblea zen hemengoa eta hori ordezkoa joan behar zen, 2. ni neu. Egia zaren nintzen
pertsonalki bat ere gustora joan, baina nik garbi daukat. Enago presto onartzeko inolako erakunde politikotan, inolako alderdi edo koalizio politikotan, zerrendak aurkeztea aldez aurretik planteatuta, baina, ateratzen badugu, hirugarrenak dimisioa egingo du, laugarrena pasatzeko. Hori engainu bat iruditzen zait. Jendeak azken finean ez du hori bozkatu, ez da? Claro. Eta orduan nik esan nuen, ez da nire gustoko karameloa hau, denbora laburra izango da, eta baina bai bete egingo dut. Bigarren nahian naiz, eta bete egingo dut nire hitza, eta egingo dut alduana, eta hori egin nuen. Eta hala ere, historialari izan da, ez da, interesgarri kongresua barnetik ikustea? Bai, izan daiteke, baina hori ez dakita, agian kazetarientzat. Ez dakit hori, zu sartzen zenean, zure gustoko lana ez bada, ahalegin handiago eskatzen dizu. Egingo duzu, ala ez, nik uste dut, egin nuela, ahal izan nuen guztia, eta arronago alde horretatik. Baina baita ere, esan dut, esaten diatenean, baina, esperientzia berri bat, ez da, zure bizitzan, eta, bai, baina esperientzia berrietan hobeagoak, seguru badirela. Hala ere, Uxue Barkos Nafarroko presidente izan da, pozik aldaketarik somatzen aldezu dagoeneko Nafarroan? Nik uste dut baietz, beste giro bat dago. Eta zaila, baina apustua oso interesgarria nire ikuspegitik, hain zuzen ere nire ikuspegi plural horretatik. Hau da, genekien geroa bakarrik ezingo luke hori lortu momentu behintzat inoiz ez, ezta? Eta horretarako hori aldaketaren alde dauden guztiak bildu behar, saiatu behar, hizkera berria sortzea denen artean, akordioetarako kultura politiko berri bat, eta horrelako gauzak. Aniztasuna azken finean. Eta gainera sorte hori gertatu zen, lekuz kanpo gelditu zela PSN, ez dela PSN-erekin kontuan sartzeko beharra izan bagenu, segurazki eluke gertatuko. Besteetan bezala egingo luke UPN-erekin eta PP-rekin. Eta aldatuz, irakasle gisa, nolakoa zinen gogorra? Ez da dit. Ez dut problema berezirik, arazo berezirik inoiz ez dut izan, ez gurasoekin, ez ikasleekin, pasa izoren bat beti ikasleren batekin edo. Nik uste dut esaten zutela nahiko gogorra nintzela batez ere kurtso hasieran lehenbiziko, baina gero amaieran ez dakit kontua zen bultzatzea eta ez dakit. Gero, esaten dizute gauzak, esaten dizkizute nortzuek gero, denbora pasata eta zurekin gustora ibili direnak noski. Eta horiek etengabe esaten digate ze gustora eta besteek ez dute zer esaten, ezin duzu neurtu, ezta? Baina ni oso pozik dago nintzen irakaskuntzan, beti ereduan, denetariko ikasleak izan ditut, batzuk azkarragoak, baina desente, oso onak ere bai desente. Oso onak ere bai desente. Eta oso gustura buitu nahiz beraiekin. Sakanan hasi zinen, ez da? Bai, sakanan. De eredua... Jarri berria. 86an ireki zuten eta ni sartu nintzen 87an. Bigarren urtean. Garaiaetan, egia esan, tokatzen zitzaizkigun, bakarrik talde bat zegoen zentru bakoitzean, eta ordutegia betetzeko askotan eman behar zenuen, edo euskarazko letretako asignatura guztiak, ez bakarrik historia, eta literatura... Denetarik. Edo baita ere konpaginatu behar erdarazko beste klase batzukin. Eta hor altxasun 2 urte, egin nuen oso gustura. Beste leku batzutan egon zara, bai. Orain ze nota jarriko zenioke
gaur egungo hezkuntzari? Asko okertu zen UPN aurreko krisiarekin eta asko okertu zen, baita ere lan baldintzetan giro horretan jubilatu nintzeni, aldez aurretik, baina ikusita zer zetorren eta nire asmoak nituen idazteko eta orduan utzi nuen. Baina hori, krisitik ona gauzak asko okertu dira. Saiatu, aldakuntza honekin saiatzen ari da pikin bat hobetzen, baina oraindik lortu gabe aurretik zegoen maila lan baldintzen aldetik, ratioen aldetik, oraik zenbat ikasle gela bakoitzean, ordutegien aldetik eta barneko giroaren aldetik eta asko gertu ziren gauzak eta soldatengatik badakigu baita ere, etxera egon zen. Eta gainera horrekin batera eta horri izan alako mentalitate soziala plentsak bultzatuta funtzionario guztien kontra, ez da, langabezia eta kaleratzea eta baina funtzionarioak trinkoak eta giro hori okertu zuen estiloa, mentalitatea eta harremanako eta ere. Eta euskararen egoera nola ikusten duzu gaur egun? Orokorrean, bakarrik hezkuntzan orokorrean baizik? Orokorrean. Bueno, ez da nahikoa, baina aurrera pauso esanguratsu bat, dudarik gabe, izan da zonalde mistoko horretan sartzeko hainbat udalek eta behintzat beraiek nahi dutenek eta askatasunaren aldetik, zuzen ere. Hori aurrera pauso handia da. Baina gero betiko kontuak, zer nolako laguntzak eman, zer nolako dirutza dagoen, ala ez dagoen, zer ematen zaien lehentasunik eta gainera, adibidez, Euskalduntze lanean, funtzionarioetan eta badakigu, kuatripartito horren barnean eta mentalitate ezberdinak daudela eta bueno, kontua da, egiten aldena egitea eta saiatzea eta burubelarri eta orduan zentzu horretan hobetu egin da, baina badago asko egiteko oraindik noski. Zure ibilbidearekin bukatzeko, pozik zaude egin duzun bidearekin eta zerbait aldatuko zenuke? Hori ezin daiteke esan, hain zuzen ere historialariok esaten askotan eta errazago esaten dugu hori. Zer egin izan nukeen beste egoera baten? Egoera hura zen, egoerari erantzun zenion alzenuen moduan eta gero agian iruzurren bat egin baduzu edo, baina nik ez dut kontzientzia txarrik alde horretatik, nik uste dut beti pentsatu dudana egin dudala, esan dudanaren arabera, inolako inori engainatu gabe eta orduan bai, nire ibilbidearekin pozik nago, harro, berik ez. Beste kontu bada, harro egoteko irabazpena lortu behar zenuke eta hori badaukat garbi ez inoiz ez dela lortzen benetako edo erabateko irabazpenik, baizik eta lortzen dira gauza batzuk, beste gauza asko ez, baina zer nolako lan egin duzun edo. Eusko Kultur Mintegiko langile zara. Esaiguzu, zer da leku hau, ze helburu dauka? Fundazio hau Eugenio Arraizak sortu zuen, eta Eugenio Arraizak eman zion pixka bat bere inspirazioa, bere norabidea eta pixka bat
Eugenio Arraizak kultura ulertzeko zuen era oso persona oro hartzailea zen, hau da, gai guztiak hartzen zituen eta kulturtzat, eta bai esaterako Euskal Herrian euskaraz egiten den kultura, baina baita erdaraz, gaztelaniaz, zein frantsesez egiten dena ere, baldin eta nolabait esan Euskal Herria ardatz hartzen bazuten. Hortik abiatu zen fundazioa eta guk jarraitu edo bintzat jarraitzen saiatzen gara bide horretatik. Hau da, kultura oso modu zabalean ulertuta, eta gure lanak dira batez ere esan genezake batetik bilketa eta bestetik divulgazioa. Orokorrean kulturari olako bultzada bat edo laguntza ematen zaio, ez da? Bai, erabiltzen dugun ikuspegia oso zabala da. Hau da, kultura ez da jakintza bat, baizik eta kasik-kasik bizitzeko era, ez? Beraz, gai guztiak sartu daitezke hor, eta hemen saiatzen gara, mintegiaren kontzepzioa da agerpen alik eta gehien batzuk behintzat elkartu eta hortik indarrak eta probestuz etekin gehiago atera. Horrela, konkretuki, ez eguzu ze ekintza egiten diren hemen, adibidez? Bai, hemen proiektu nagusi bat da ahozko kulturaren bilketa. Hori abiatu zen orain dela 12 bat urte, eta hor egiten dena da batez ere adineko jendeari grabatu eta berak dituzten oroitzapenak eta jakintzak azken batean eta eduki hori guztia bildu eta gordetzeko, baina baita ere gero landu eta nolabait transmititu ahal izateko. Hori izango litzateke pixkat mutur bat, beste muturra da historia hitz handietan. Beraz hor hartzen da pixka bat historiaren bi muturrak, ez? Bata da historia handia eta horretarako egiten ditugu ikastaroak eta tarteka hitzaldi batzuk, eta beste muturra da lehen esatenena historia xehea, herrietakoa, jendearen bizitza eta horiekin osatu liteke, gutxi gora bera, esan dezagun gure izaera bera, ez? Pixka bat modu hortan ulertuta kultura. Lehiaketak ere badituzue, erakundei baita hemen lekua ematen diezue, ez da? Bai, hemen ostatututa daude hainbat erakunde, bersozaleak, txistulariak, dantzariak, UEU, eta gero gure aretoa hemen erabilgarri dago, beste edozein talde erakunde dituen beharretan beharrak asetzeko. Zure iritziz garrantzitsua da horrelako leku bat egotea? Bai, uste dugu, fundazioak berak aportatu dezakeela batetik ikuspegi bat, ez? Lehen esaten nuena, horretan saiatzen gara kulturaren ikuspegi sakona, transmititu behar dira jakintzak, baina azken batean kultura izateko modu bat da, eta egunero ikusten ditugun ekintza kulturalak horiek dira, ez da, kultura ez dago bakarrik liburuetan gorde egiten da, baina behar duguna da egunero bir sortu. Kultur bizia nahi dezu hemen, ez da? Bai, hori da. Gu saiatzen gara lehengo bizi moduak biltzen eta gordetzen eta ezagutzen, baina garbi dago bestalde horiek aurrera goazela eta gauzak aldatuz doala eta gaina abiada oso handian. Baina abiada hortan ezin dugu galdu lehendi datorrena. Historialari lana ere egiten dezute hemen. Bai, lehen esan dut, bilketa, transmisioa eta gero ikerketa da beste nolabait lan alor bat edo ikerketak sustatzen ditu fundazioak, batez ere historia alorrekoak, horre beti dagoelako zer bilatu, zer aurkitu, zer gauzak nola begiratu, eta askotan izkutuan nahita ere geratu diren gauza asko azaleratuz. Euskal kulturaren inguruan zentzu zabalean lan bikaina egiten da hemen. Bixente Serranoizko zer suposatzen dezue, uste dezu suposatzen duela kultura honentzat? Bixente Serrano etorri zen Eugenioren eskutik, patronatuan integratu zen, eta bera historialera izanik, dudari gabe hori da bere lan alor nagusia edo hortan ari da. Ez Eugenio ordezkatuz, baina bai pixka bat alor horretan behintzat, pixka bat norabide horretan tira eginez.
ezagutzen ditugu bere lanak, lehen egindakoak, orain jubilatua dago, orain beste zera pausatuago ibiltzen da, ez da hemen gurekin, baina aurrera eta beti presto dago zera lanean jarraitzeko. Bueno, Bixente, orain hurbiletik ezagutzeko galdera labur batzuk, bai? A ber. Esaiguzu, zure denbora librean zer dezu gustoko? Irakurtzea. Batez ere irakurtzea eta noizean behin noski lagunekin eta buelta bat ematea eta pote pare bat hartzen, eta baina gehien bat irakurtzea. Eta bueltatxo hori emateko, non? Normalean, ostegunetan, ostiraletan, noizean behin igual igandean edo bazkaltzera, baina oso etxezuloa naiz, Esaiguzu, liburu bat, zein aukeratuko zenuke? Ui. Cortázarren Rayuela, Martutene, Saizar Vitoriarena, bai. Batekin bakarri garatzea zaila, ez da? Bai, zaila. Eta zure liburu batekin geratu beharko bazina? Nik uste dut interesgarriena dela lehenbizikoa idatzi noena, beldurra bera zaldi. Gero ahalegin handiak, baina beste estilo batean egin nuen bigarrenarekin, baina hori polemikoagoa izan zen azken finean hori. Ezker Abertzalearen aldetik eta nik uste dut nolabait zokoratu egin zutela horietako askok eta. Herrialde bat ezagutzeko pendiente dukezuna? Asko, igual India, edo esateagatik. Irtera bat egiteko hondartza edo mendia? Mendia. Hiria edo herria? Nik nire burua beti izan dut herrikoagoa. Hirikoagoa baina gero tokatu zen bizitzea osoan eta orain ja berandu da planteatzeko herri batera joateko nire adin honetan. Esango diguzu musika talde bat? Itoitz. Eta filme bat? Filme bat, aspaldin naizela joaten, ez dudalako jasaten ja aretokoen giroa, karameluekin eta horrelakoekin eta aspaldinen naizela egon. Bai, Jiskoren baten bat edo Pasolinirena, edo Julieta adibidez. Telesailik ikusten aldezu? Ez da telebistarik ez dut etxean, propio. Sukaldari bezala, zer moduzkoa? Ikasi nuen zerbait nire, eta batzutan ematen dit, ez dakit, gogori eta egiten dut baina niretzat. Ez beste konbidatzeko eta beldurra handiago ematen dit, baina batzutan egin dut. Mitozalea zera? Zein zentzutan, kulturalki, esan nahi duzu mito kulturalei buruzko... Bietan nahi duzu, esaten beste aldetik, modoak, ez da bat erez. Eta beste aldetik? Eta beste aldetik nik uste dut mito askok zentzu handia dute, alegoria gisa, metafora gisa, fabula gisa, hainbat gauzetaz eta sakontzeko edo pentsatzeko eta ikuspegi horretatik interesatzen zaizkit. Zer leku du euskerak zure bizitzan? Lehenbiziko alde horretatik, hizkuntzen aldetik eta nire ahaliketak egin euskaraz bizitzea da nire asmoa, bai irakurketetan, bai lanetan, 189 edo euskaraz idazten du, eta beste erremediorik ez dudanean, gazteleraz, baina...
Gizartearekin konprometitu behar gara? Noski, noski, bestela individualismo gutxa, normalean ulertzen den moduan eta horrek. Ez du inora eramaten jende bat, individuo bat ere, ez du inora, bien bat, ez dakit hartaldeko uniformedun bat bihurtzekoa, besterik ez. Natura aski zaintzen aldugu? Funtsezkoa da, bestela, martxa honetan, ez dakigu planetaren bizimoduak eta zein neurritan, badakigu okerrera doala, baina ea gainbehera geldi ezinean ez dugu usten, bai oso garrantzizkoa da. Zoriontsu izateko errezeta bat? Ez dago errezetarik, gainera zer da zoriontsu izatea, zure buruarekin, lasai egotea eta gilo ez du besterik. Eta bukatzeko, Vicente Serranoizko 3 hitzetan. Ui, enez gauza, igual 3 horiek. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.